Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun hiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, da gure pekatuak barkaturik eraman gitzala betiko bizitzara. Egidezan tropeituz. Aitatasun ororen iturri eta sorkuntzaren jainkoa. Odola isurtzeraino onartu zuten Andres eta lagun Martini santuek zure semearen gurutzea. Egizu haien otoitzari esker, zabal dezagula zuganako maitasuna gure semeengan eta lor dezagula zure seme eta alaba izena baita izana ere zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zure eta Espiritu Santuarekin batean jainko eta rege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Apokalipsis liburutik. Nik, Joanek, begiratu nuen eta odei zuri bat agertu zitzaidan, eta odei gainean gizon antzeko bat zegoen eserita. Buru gainean urrezko koroia zeukan, eta eskuan igitei zorrotz bat. Atera zen santutegitik beste ingeru bat, eta odei gainean eserita zegoenari oihu handiz esan zion. Hasi igiteitzen eta egin uzta. Etorria da uzta biltzeko ordua, heldu baita lurreko uzta. Orduan, odei gainean eserita zegoena, hasi zen igiteitzen lur gainean eta bildu zuen lurreko uzta. Atera zen zeruko santutegitik beste ingeru bat, berak ere igitei zorrotza zeukala. Eta aldaretik beste ingeru bat atera zen, sua bere esku zeukena, eta oihu handiz esan zion igitei zorrotza zeukanari. Hasi lanean zure igitei zorrotzarekin, eta bildu lurreko mahatz mordoak. Onduak baitira hemengo mahatzak. Hasi zen ingerua igiteitzen, bildu zuen lurreko mahatza, eta bota zuen jainkoaren haserrearen tolare handian. Herritik kanpora zabaldu zuten mahatza, eta upeletik atera zen, eta zaldien muturrekoetaraino iritsi, 300 kilometro bidean, jaunak esana. Erantzun samoa, badator jauna lurra epaitzera. Esazue atzerrietan jauna errege da, lurbira koloka ez dadin, sendo ezarri du, herriak zuzen bidez epaitzen ditu. Poztu bedi hortzia, alaitu lurra, horro egin beza itxasoak, bertan bizi direnekin, txalo egin beza landak, bertan dauden guztiekin. Jauna zuekin, Jesu Kristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Aldi hartan, norbaitzuek jauretxearen ederrak goraipatzen zuten, harri ederrez eta eskaingaiez apaindua ikusten zutelako. Orduan Jesusek honela esan zien, etorriko dira egunak, eta ikusten dituzuen guzti hauetatik, ez da harririk harri gainean geldituko, dena apurtu egingo dute. Haiek galdera egin zioten, maixu, noiz gertatuko da hori, eta zer izango da seinale hori gertatzera dijoala. Jesusek erantzun, begira, ez zaitzatela inork liburura, asko etorri baitiran ere izenean, ni naiz esaten eta laizterra garaian. Ez jarraitu olakoei, burruka eta nahaspilotsak entzuten dituzuenean, ez ikaratu. Hauek gertatu behar duten endabizi, baina azkena ez da berehala izango. Esan zien gainera, herriak
herrien aurka jaikiko dira, eta erreinuak erreinuen aurka. Lurrikara izugarriak izango dira, baita izurriteak eta goseteak ere, han eta hemen. Gauza beldurgarriak gertatuko dira, eta ezaugarri handiak ikusiko zeruan. Jaunak esana. Gaurkoan elizak ospatzen ditu Vietnamgo santu martiri batzuk. Ezaguna Andres du Lac eta beste adiskide martiriak. Pentsatu dezakegu Vietnamen Vietnamera berehala aiatu Jesusen mezua. Pentsatu behar dugu garai batean etzela batere erresa leku batetik bestera aiatzea. Eta egia da, lehenengo apostolu haiek eta lehenengo evangelizatzaile haiek eta asko mutu zirela. Eta pentsatu dezakegu Tomas, esate baterako aiatu zen Indiaraino eta Sri Lankaraino Tomas apostolua. Beste batzuk, Arabia inguruan, beste Grezia aldera, beste Afrika iparraldera, hainbeste tokitan egin izan ziren, baina Vietnamera aiatzea pentsatu dezakegu garai hartan ze izango ote zen. Eta ez dakigu aiatu izango ote zen edo ez, baina betire ez zegoen kristautasunik Vietnamen oso berandu arte. 17. mendean, eta gainera, politikara laiko batzuen bidez, toki gehienetan izan dira, misionari religiosoak edo apezak edo joan izan direnak, baina Vietnamgo kasuan kristautasuna laiko batzuen bidez bertara aiatzen ziren komertziante batzuk, eta horiek hasi ziren lehenengoz Jesusen berri ona ezagutzera ematen, eta lehenengo komunitate txikiak sortu ziren Vietnamen. Gero, aiatuko ziren, zenbait religioso edo apez horiei laguntzera eta gehiago zabaltzera Jesusen evangelizazioa, baina oso politia da, laikoen bidez, seglaren bidez, sortu zela Eliza Vietnamen 17. mendean. Baina minoria zen, iskeka gora zijoana. Eta Andres du Lac 8. mendean jaio, baina 19. mendean bizitu zen. Eta bera oso famili pobre batekoa zen. Eta salduak izan zuten semea. Pensatu izan hola salduak izan zuten, eta katekista katoliko baten etxean bukatu zuen Andres du Lac honek. Eta bertan fede ikasi eta gero apez egin zen. Eta hango parroko izan duzan, baina oso gara izaiak izan duzidan Vietnamen. Eta ez bakarrik orduan, geroztik ere izan dira oso momentu zaiak inguru guztiartan kristauentzako, bai Vietnamen, bai Kamboian, bai Korean, eta nahiko zaitasun handixo marrak izan dituzte. Baina konkretuki Vietnamen 19. mendean persekuzio gogorrak izan duzilean kristauen kontra. Eta horietako batean harrapatu zuten hau, Andres du Lac beste kristau batzuekin, eta denei lepoa moztu zieten. Haiek bazuten aukera, fedea utzi eta bizitzekoa. Baina jangoikoak emandako doaiarekin, jangoikoak emandako indarrez, nahiago izan zuten beren bizia galtzea, fedea ustea baino. Eta gaurkoan ejemplu handi ematen digute, eta guk eskatzen dugu. Guk momentu eta behintzat, gauden tokin jainkoen eskerrak ez dagoelako arriskurik, baina eskatzen dugu eman dezagutela haiek eukizuen fede hura. Guk ere estimatu dezagula tesororik handiena bezala Jesusen evangelio ezagutzea eta bere maitasunean bizitzen saiatzea. Eta egin ditzago orain eskariak. Eskatuko dugu gaurkoan Eliza pertsegitzen duten guztien alde. Jangoikoak haien bihotzak ukitu, Jesusekin pertsonakin topo egiteko aukera izan dezaten eska dezagun jaunari. Eta gure irakoen alde, gaurko maizasatua bereziki gogoan hartuko dugu Alberto Martinez jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezan eska dezagun jaunari.
Entzun aita honak bihotzez egiten dizkizu gure eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jesus maite, eta beroien bidez zure bihotzonarentzat atsegingarri izan daitezen. Iguzu beti zure egin duei jarrai dezakegula Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak agoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen honai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoikoan guztidun beti horri. Ez duzu gure gorespen beharrik, baina zure doaiareko zuri eskerrak ematea. Gure kantuek ez dizute zuri egintzaudia motzen, baina bai guri salvamena ematen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik egin talderik batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen duguna. Saldu zutenean eta bere gogoz burutzera zikoa da, ogi hartu, eta eskerrak emanezakatu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok honetatik, hau bere gorputza bat da, zuentzat emango dena. Afarondo berdina izaturik, berriz eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta eragun guztiok honetatik, hau nire okolaren behar izan itun berri eta betiko garen okola, zuentzat eta guztientzat bekatuak bakatzeko isuriko dena, edizune hau hau da, sinismenaren estudioa. Horregatik jauna zure semearen erigotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kabiza eskaintzen bizkizugu zuri eskerrak eman.
gogoan izan, jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure izan. Eramazun maintasunera Frantzisko gure ikasituarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropenean joan dira gure semedeak eta hildako guztiak aritzazu zure aurpegiaren argitan, bereziki Alberto. Errokizak izkidu horren, guk guztiok betiko bizitzen itxi dezagun, Jaungoikoaren Ama Maria Doatxoarekin, San Jose Teresenarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure arizkide izan diren santuekin, haiekin batean gure zeitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jaungoiko aluzirun hori Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan salbatzaileak, agindu eta erakutxean jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santua izan dut zure izena, etorbetik zure erreinoa, egin bere zure gaia zerua bezala gurean ere, emaia gaur kontako gokian, markatu gure zobak, guk ere gure zortei markatzen ditu bizkero, eta ez gute taldean atera gaitzen zuten. Atera gaitza zukauna, gaitza guztietatik emai guztu bakiak egunotan. Zure errokiak eskertakatik garri bizi daitezen eta eskualdietan sendo. Betiko zorionan itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure apostoluei batea uzten dizuet nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaren bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin eta eskorik eman gabe, emaiozu pakea karri. Jaungoikoaren bildotza, zuk erzen dezun bertatua,
Ogi bat beraz garbitu daituzu jauna, zure martiri santuen oroipena ospatu egun honetan, apalki eskatzen dizugu jauna, iraun dezakula, zuganago maitasunean denok bat